prozesu honi ekin genion misio orokor batetik. Helburua zen pentsatzea etorkizuneko profesionalak, etorkizuneko hezitzaileak nolakoak izan behar ziren. Hori izan zen, erdigunera ekarri genuen lehenengo galdera eta lehenengo hausnarketa, ezta? Bidaia horretan egin dituen autu pedagogiko batzuk, ezta? Nola lan egin nahi dugun hezitzaileekin, nola ebaluatu behar diren, ze testu inguru aberazgarri eskaini aldi egun ikasketa irakaste prozesu horiek bultzatzeko, eta garrantzitsuena, nola lagundu prozesu horretan. Etorkizuneko profesionalen esperientzian eta ikaskuntza prozesu esanguratsuetan eragitea da proiektu honen iparra. Eta espazio berria horretarako plataforma bilakatu.